Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Egun on bereziki ezkongabeei, familia eredu tradizionala eta harreman erromantiko heteronormatiboak saritzen dituen gizarte honetan, egun hau berezi xamarra da. Bai, gaurkoa, ezkongabeen nazioarteko eguna. Baina ospatzen hasi aurretik azter dezagun jatorria. Nankingo Unibertsitatea 1990eko hamarkada. Bikoterik gabeko ikasle talde batek bere ezkongabe bizitza ospatzeko jaialdi bat asmatu zuenean. Bat zenbakiak indibidualtasuna sinbolizatzen du, eta horregatik 11aren 11 aukeratu zuten bikotekiderik ez dutenek ohoratzeko data gisa. Denborarekin, egun hori ospakizun soziala izatetik fenomeno kultural globala izatera igaro zen. Yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. El día está pa' bote de playa y para pasar allá. En la arena sobre la toalla. Ese plancito nunca falla. Ya, ya. Baina badago jatorriari buruzko teoria tristeago bat. Batzuek Guan Kun izeneko gizon bat aipatzen dute. Nanjingeko unibertsitatean ikasten ari zela Guan Kun ikaskide batekin maitemindu zen, baina neska horri minbizia diagnostikatu zioten. Neska hil egin zen Guan Kunen urtebetetze egunean, azaroaren 11an. Eta ondorioz, urtero azaroaren 11an bere lagunak harekin biltzen ziren, egun triste hori elkarrekin pasatzeko. Pixkanaka Nanjingeko unibertsitateko ikasle guztiak hasi ziren jai hau ospatzen. Jatorriak jatorri, zoriontsu izateko bikotekiderik behar ez dela eta norberaren maitasuna funtsezkoa dela gogoratzeko eguna bilakatu zen. Bikotean egotea arrakastaren eta zoriontasunaren sinonimoa dela dioten arau sozialei aurre egiteko aukera ere bada. We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered. Entzuleok, baina liburuak alde batera utzita, hitzordu gehiago ere aipatu behar ditugu, baina musikaren girotik hauek FOMOari aurre egiteko proposamen batzuk ditugu. Bai, noski, Iker Iriarte ere gurean izango dugu, instituzionalizazioaren aurka izango da gaurko gaia rapazak. Duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkarteko ordezkaria den Iñaki Alegriarekin ere hitz egingo dugu. Eta maite dutak, maite dutek ezak, haserreak, gorrotoak. Koreografia, txata. Eta bi kafe, gu prest gaude saioari nolabait hasiera emateko. Ba, entzuleok, azaroak 11 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea hor begozu, egun on, Julen? Baita zuei ere. Ondo? Bai, txarra kenduta bai. Txarra kenduta ondo. Zuek ondo? Hainbestean. Ondo, ederki ondo. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egun on? Egun on. Arroxaz jantzita. Bai, noski. Polian jertxe hori. Bai, eta goxo goxoa. Bai. Hizketan ari zaizuen hau, eta nik bira hemen entzule batzuk ez, elkarrizketatu batzuk oparitu ziguten marea urdinako kamisetarekin. Goiurik inoiz esan dit, ea nere munduko kamisetarik gustokoena den. Dexente jartzen dut, bai, oso gustora ematen dut. Eta niri lapurtu egin didate. Bai? Bai. Bueno, baina gustora lapurrarekin. Ez? Ez? Ez. Ah, benetan lapur... Ah, uste nuen norbaitek. Ez. Ulertu dut, zure bikoteak bere egin duela, horrelako zerbait ulertu. Lapurtu. Lapurtu. Hori eta soineko bat. Ara. Bai. Ba, hizketan ari zaizuen hau entzuleok Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1076garrena du, goizak 10:17, laster eta 18 izango dira. Azaroak 11 esan dizuegu gaur ezkongabeen munduko eguna dela, baina tranpa ere badagoela egunaren atzean, ze kontuk, eh? Ba, hauek eta beste batzuk hurrengo bi orduetan zuekin egingo ditugunak hementxe, bigarren kafean, Naiz Irratian. Ya no es lo que era, si es que alguna vez lo fue, y si así fuera, me lo inventé. Corre por mis venas, lo puedo ver, es una condena fría y cruel. Y pido al cielo que me libere de este tormento que duele, que las mareas te lleven, que ya no quiero quererte. No pude ver. Morganen Cruel abesti honekin abiatuko dugu gaurkoaz, txatari begira jarri eta ikusi dut Gorka Santesteban, pixka bat minduta dagoela. Zer du Gorkak? Ba, esan du hemen, egun on, zer moduz, nik badaukat maite dudan zerbait, eta da, ba, jendeak ez errespetatzea pertsona eta esatea ghosting egiten detela. Zer da ghostinga? Niri asko egiten didate. Gerauko gea kafe hartzeko denok, bai, baina azkenean ezer ez. Ba, ez dakit Gorkari ze gertatu zaion, baina nik Gorka, lekzioak eman nahi ez, baina ghostingerako joera edo behintzat mezuak erantzutea ahazteko joera duen pertsona baten aldetik, askotan ghosting egiten dugula esaten diguten horrelako zerbait, ari zaizkigu gure zerbait kritikatzen eta horrek ere sortzen du askotan halako erreakzio bat hori ukatzeko edo haserretzeko, eta, bueno, ba, ni behintzat saiatzen naiz, o saiatzen nabil bizitzan, ba, horrelako gauzak nolabait hausnartzen eta pentsatzen, ba, haserretik haratago akaso arrazoi puntu bat egon daitekela beste aldean. Eta gauza horiek hitz egiten. Nik inoiz ghosting egiten badizuet, Julen, Goiuri, idatzia zuen mesedez bueltan, hau ez diak, erantzun, eta orduan kaso egingo dizuet. Ez hori ghosting gutxi egiten dizuet, ze egunean 27 aldiz hitz egiten dugu, ez baldin bada zuzenean, WhatsApp taldeetan lanerako ez bada musika egiteko eta hori ez bada hamburguesa jateko, ba ez da ohikoa, baina adibidez, ba Gorka Santestebanek nahi mezuren bat idatziko zidan inoiz, eta geratu da hor denbora batean erantzun gabe. Ba importantea baldin bada eta erantzun baten faltan bazaude, Tak, Ez dago maliziarik. Hori da. Badakigu. Imanol Gonzalez Gurrutxagak, aspaldi ezagutzen dudan Imanolek, bazuen zera emotikono horietako bat, eta zan buska bat. Gogoratzen duzue garai bateko buskak telefono mugikorrak ez zeudenean? Bai, pip, Ba, pip, hori, egiten. eta orduan zan pixkat, no, pip, pip, zure bila dabil norbait, ez? Zure bila dabil mezu hau edo. Eta orduan zan, ostras, barkatu Imanol da, jartzen nuen. Baina batzutan nahi gabe egiten dugu ere, eta, bueno, ba, haserretik bizi baino, hausnarketatik bizitzea ere, batzutan komeni dela. Ez dut esaten Gorka, zuk horrela egin behar duzunik, eh? Baina badaezpada, hortxe nere esperientzia. Eta maite dut, dio Gorkak, esan ezinen disko berria, zenbat enamoratzen. <laughs> Ai, zait letra. A ber, ari zait, zenbat enamoratzen ari zaiten, eta ze letra, ez galdu irrifarra, betiko martxa, wow. Iker Iriarteren dokumentala polita, bai, bea horri ere heldu beharko diogu honen batean, heldu genion bere garaian. Goiuri hemendik diote arroxa ze polita, nire tristurak lapurtu kamiseta, nik tristurak lapurtu kamiseta daukat, dio Gorkak. Tristurak lapurtu izena du zure kamisetak? Ze polita tristurak lapurtu. Oso polita iruditzen zait. Triste nago, kamiseta lapurtu diatelako, beraz, tristurak lapurtu kamiseta. Bai. Bai, ba hemen Gorkak aipatu du nola zaintzen den irrifarra, eta bida oso kantu polita iruditzen zait aurrera egiteko hurrengo minutu hauetan ez zaizu iruditzen? Noski baietz. Bai. Nik uste dut guri txatean proposatzen digutena, beti izan behar dela lehentasunezkoa guretzako horretarako daukagulako txata, eta horregatik gogoratu nahi diegu entzulei idatz dezaketela Facebook bidez, Twitch bidez, YouTube bidez, WhatsAppetara ere idatzi, e-maila ere badaukagu, bigarrenkafea@gmail.com. Zuek idatzi, guri gustatzen zaigu zuen mezua jasotzea. Ke seinaleak ere interpretatzen ditugu, eh? Edo Rondilla kalea 15 zenbakira etorri, hemen Tolosan daukagu laborategia. Edo postala bidali, edo gutunak. Eskerrik asko Iñi, dio Gorkak. Ez da ezer, Gorka. Eta Nekane Altzelaik egun on. Gaur dantza oso oso ondo, bai, gaur dantza, uste dut, hor, Goiurik gogoa jartzen dionean, ba, altxa egiten dela gure dantzaren bataz bestekoa. Dardoak. Ez, polita zan. Ai, ene. Zaintzen da irrifarra. Hementxe esan digute, bai, Gorkak dion kamiseta lapurtu, tristurak lapurtu, Potx eta Lotxena da, eta euren webgunean salgai dago, euren bandcampean, potxetalotx bandcamp puntu comen, hortxe helduen kamiseta, aizu, ba, oso polita iruditzen zait. Tristurak lapurtu, ze ona, kamiseta solidarioa gainera. Ja, Potx eta Lotxtarrak egunen batean ekarri beharko ditugu. Hontaz eta beste kontu batutaz, hitz egitera ere. Bueno, ba, maite duten tarteari lekua egin behar diogu, eta Julen Goikoetxea Orbegozori ere galdetu behar diot, zein den bere maite duta. Bueno, ba, ni maite dut, txispa txiki batetik abiatu eta pixkanaka, pixkanaka, ba, tamaina hartzen eta gero eta jende gehiago batzen dituen, ekimenak. Gure herrian, duela urte batzuk, ba, hasi ziren, mendi biziletan ibiltzeko ohitura zuten kuadrilatxo bat hasi zen, ba, herri inguruan, ba, herri inguruko mendibideetan egin zitezkeen, ba, ibilbide, jaitsiera eta abarren inguruan, ba, begira, gauzak nola ziren Elkarrizketatu genituen. Elkarrizketatu genituen, hori da, elkarrizketatu genituen. Eta bueno, hasieran ba, 45 zoro ziren, ba, han, bideak, prestatzen, atontzen, txukuntzen, garbitzen, egokitzen ibili zirenak. Eta bueno, ba, hasieran 4-5 zirenak, gero herriko gazte gehiago ere batu zitzaizkien, hauen beste herrietako ezagunak, lagunak ere batu dira. Eta egia da, ba, gaur egun, Alegitik gora igota hor, Langaurretik gora, marea inguru horretara igota badirela, bizpairu jaitsiera, ba, enduroko bizikletekin, jaitsi ahal izateko, eta egiari zor, ba, arrakasta dexente izaten, ari dira, ba, Alegi eta ingurutik, haratago ere jendea hurbiltzen delako, eta ba, hasieran 4-5 zoro ziren horiek, ba, elkartetxo bat ere sortu zuten, eta iragan larunbaterako antolatu zuten lehendabiziko inguru horri txupitxu deitzen zaio, eta txupitxu enduro martxa. Eguraldi negargarria egin zuen iragan larunbatean, dena esaten hasita euria goian bera, azaroan gaude, giro freskoa ere bai. 150 lagunentzako lekua zeukaten, 150 plaza zeuden, eta izena emandakoen artetik 130 etorri ziren. Iparraldetik etorri zen, jendea, Araba aldetik ere bai, Laudio aldetik eta Elgeta aldetik eta ere bai, Eta oso egun polita atera zen, oso gauza xumea izan zen, horrela ez zen lehiaketa izan, martxa bat izan zen, inguruak ezagutzeko, eta egia esan, ba, lokazti handia zegoen, baina bueno, gero mangerak eta jarri ziren, ondoren, ba, bazkari ere ez dugu esango, horrela parrilla batzuk jarrita eta erdi hamaiketako erdi tertulia modura aritu ziren, arratsaldean ba, umeentzako ginkana egin zen, zintakarrera ere egin zen, funtsean oso egun polita atera zen, eta ba, horrek ematen di poza, ez, hasieran ba, 45 zororen kontua izan zena gorpuztu egin dela, herrian ere ba, erroak bota dituela, eta ba, opa diet nik behintzat hemendik, urte askotarako arrakasta eta txupitxu enduro martxa horrek ba, bizitza luzea izan dezala. Ba, ze ona, izan dezala bizitza luzea. Goiuri, zure maite dut zein da? Ba, topo egin dut gaur goizean TikToken, ba, kontu batekin eta kontu horretan zer kontatzen duten? Ba, Espainiar estatuko eta Hego Euskal Herriko herriak bisitatzen ditu pertsona batek, eta dira herriak abandonatuta daudenak edo oso biztanle gutxi dituztenak, eta bueno, ba, gaur ikusi dut bideo bat, bazen Extremadurako herri bat, eta 13 biztanle, bueno, gizon batek esaten zuen, 13 pertsonok egiten dugu lo, urtean zehar hemen, udaran 300 pertsona izatera iristen gara, baina urtean zehar bestela 13 gaude hemen gaua pasatzen. Eta orduan egunero igotzen dute bideo bat, ba, herri bakoitzeko bideo bat, eta bideoan erakusten dute herria nolakoa den, eta off ahots batean, ba, herriko biztanle batek, bizilagun batek kontatzen du pixka bat, ba, zer dagoen. Gaur ikusi dudan bideoan adibidez, gizon heldu batek kontatzen zuen, ba, urtean zehar meza ere ez daukatela. Noski medikurik ez, autobusik ere ez, baina meza ere, ba, hori izan dela galdu duten azkeneko zerbitzua edo, eta meza ez dagoela, udaran nola 300 pertsona etortzen diren uda pasatzera, larunbat arratsaldetan apaiza ere etortzen dela, eta orduan egoten dela meza, baina bestela ez daukatela beste inolako zerbitzurik. Zenbat joaten dira mezetara, udaran larunbat arratsaldetan, hori ere kurioso izango litzateke. Hori ez du esan. Eta herriko festak ere jada ez dituztela ospatzen, ze urtarrilaren 8an izaten omen ziren, eta kontatzen zuen, sekulako grazia egin dit, bere jai gustukoenak zirela. Urtarrilaren 8ko horretan festak egiten zituztela, musikariak etortzen zirela, baina gero elurra egiten zuela eta musikariak egoten zirela herrian, herritik atera ezinik, eta orduan zer egiten zuten? Jan nahi balin bazuten? Ba jo. Eta orduan janari eta logela truke musikariek jo egiten zuten, eta orduan gizon honek kontatzen zuen, ba horrela festak bapatean bazirela agian batzuetan 2 edo 3 astekoak. Ze musikariek ezin zuten herritik atera, eta herrieko biztanleek, bazkari eta afariak eskaintzen zizkieten, baina horretarako jo egin behar, eta bueno, ba, oroitzapen horiek, ez, kontatzen zituen, eta horrela egunero, ba, herri bat erakusten dute, eta iruditu zait, bat, herriak ezagutzeko modu polit bat, bi, memoria historikorako ere, ba, oso aukera zoragarria, eta aizue, ba, haien bisitan joan beharko dugu herri txikietara, ze nik ulertzen dut, ezin dela, nik ezingo nuke bizitza ekin horrelako herri batean orain, ez, han ez dago lan aukerarik edo nik egin dezakedan lan aukerarik, baina bueno, ba uste dut kontzientzia izatea garrantzitsua dela eta ezagutu beharreko lekuak direla. Hemen gure txatean egunon gaztiak gaur hemendik etxean gaixo nago zituen obradorearekin sinatzen du nork eta Indiokerrek. Ba, Indioker, ez dakit, suspertu azkar, sendatu eta animo, besarkada bat hemendik, eta besarkada hori musika modura Amaia Mirandak emango dizu. Amak dio ari gara entzuten, bihar Amaia Miranda hemen izango dugu elkarrizketa akustikoan, eta egia esan, ba, Goiuri, ez al zara ari Nik nire barne komunikazio sisteman ikusi dut. Boligrafo bat ekarriko didazue alde zuenean, nik boligrafo bat eskuan dut. Goiuriri luzatu diot, streamian ikusi duzue. Eta Goiurik tontorpea jarri dit. Eta orain bizkarretik beste boligrafo bat iritsi zaio. Goiuri, ez al duzu boligrafo bat eskatu? Ze eskatu nahi zenuen? Boligrafo bat eskatu nahi nuen eta boligrafo bat eskatu dut. Baina pentsatu dut ez dakit zergatik mezu hori soilik iritsiko zela Imanol eta Enekorengana, eta ez zuregana. Eta orduan zuk boligrafo bat luzatu didazunean ez dut ulertu zer esan nahi zenidan boligrafoa. Badakizu zerk harritu duen? Zerk? Ni hemen aritzea, Indiokerri animoak ematen, azaltzen, Amaia Miranda bihar etorriko zela, eta horrekin batera mezu bat irakurri, boligrafoa luzatu eta Ez, ezer gertatuko ez balitz bezala Horrek egitea. ez nau harritzen badakidalako oso gai zarela. Bai, Bai. Entzuleok itxoin. Zer? Benetan, Zer? azaroak 11. Eske hau gezurra da, orain esango Goizeko du. 10:31 jotzera doaz. Orain Bai. esango du ez diodala sekula hitz politik eskaini lehenengo aldia dela. Julen, ados egongo gara, gutxi xamar. Bai, nik zalantza edo daukadana da, zuk boligrafoa zenuen eskuan, nik beste bat neukan, bere aurrean gaude, eta barne komunikazio bidez eskatu behar izan du boligrafo bat. Ba, Zer uste zenuen, ez genizula utziko edo? Behar duzuela zuek ere, eh? Orain? Baina gure beharrak beti, Goiuri, zure beharrak asetzeko prest daude. Beraz, zuk boligrafo bat behar baduzu, boligrafoa zurea da. Ados. Bueno, ba esaten ari nintzen bezala, bihar Amaia Miranda hemen gurekin izango da, Goiuri boligrafo horrekin apunte onak hartu, eh? Bai. Ematen ari den, ez dakit, lanarekin edo okupatzen ari den espazio radiofonikoarekin. Entzuleok, Goiurik bere mikrofonoa, barkatu bere, boligrafoa dauka, eta gure mikrofonoak prest zuekin, bigarren kafe hau hartzen jarraitzeko, baina esan da bezala, bihar Amaia Miranda gurekin izango dela, eta gogoz gaude, aurreko diskoarekin ere gurean izan genuen. Bihar gitarra hartuta dator, eta baita mikrofonoak hartuta ere. Bere mikrofonoekin dator, ze, bueno, ba, nahiko soinuaren frikia da, zinta mikroen oso zalea, ez dakit bihar, uste dut gitarrarako zinta mikroa ekarriko duela, ez dakit ahotserako zer ekarriko duen, baina, horrek ere emango digu zer hitz egina, beraz Goiuri prestatu zure alerta frikia, ze, bai, Amaia Miranda hemen egon zen, bigarren kafean Gartxot Unsain Letonaren, ba, diskoa grabatzen, euren pianoak hemen grabatu zituzten, eta hor ere zinta mikroekin eta ibili ginen lanean, eta, bueno, bada hor beste esparru interesgarri bat. Nik ere nere maite duta kontatu nahi dizuet, ze, hauxe da, lagun bat badut, Iruñan, ba, urte asko atzerrian pasa dituena, Ameriketatik bizitzen eta bar, eta lehengoan harekin, tragoxka bat hartu nuen, eta kontatu zidan zegoela txundituta itzuli dela duela bizpairu hilabete Iruñera, eta urte asko eta gero beste hiri bat topatu duela. Eta euskara ikasten hasi dela, eta ikusten duela Iruñan giro euskaldun bat, eta ikusten dituela, ba, berari kultur ikuspegitik, eta, ba, ez dakit, igual, pentsakera progresistatik, eta hain interesgarriak zaizkion hainbeste energia, eta asko, ba, euskaratik eta euskaraz, eta jo, ba, flipatuta dagoela, eta poz-pozik dagoela hiriarekin, eta esan nuen, jo, ze polita. Eta pixkat nire identifikatuta sentitu nintzen, ze nik nire ikasketak, Iruñan egin nituen, baina ez nuen giro euskaldunarekin konexio gehiegirik izan, hau inoiz kontatu dut. Bueno, nire ingurua ere ez zelako oso euskalduna, edo han ziren euskaldunekin, ba, unibertsitatean bai, baina gerora handik haratago asko ez genuelako igual planik egiten, eta ba, pixka bat, poza eman zidan, ba, pentsatzeak, ba, hiriak beste traza bat ere baduela, aipatzen zizkidan, nolabait eredu edo helduleku edo leku horiek ere, ba, ezagunak zaizkit, eta batzuetan gainera musika egindakoa naiz, eta bai, izan ginen hor hizketan, eta bai, eman zidan zer pentsatu hola gozo xamar bat, beti, bueno, ez dakit, gure hizkuntzaren biziraupenaren eta gure kulturaren biziraupenaren inguruan normalean, aho zapore mikatzagoarekin bizitzeko joera izaten dugu, eta honek, ba, eman zidan pixka bat gozotik, eta hori ekarri nahi nuen gaur, zuengana. Eta hau esan da, bagoazela aurrera, goizeko 10:34, gure gaurko lehen gonbidatua aurkezteko prest gaude. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Duela egun batzuk Eusko Legebiltzarrean egin zuten agerraldi batek eman digu duintasunez hiltzeko eskubidearen elkartearekin harremanetan jartzeko bidea. 40 urtetik gora daramatzate aldarrikapen ezberdinen alde borrokan eta egoerak hobera egiteko helburua zuten proposamen batzuk besapean hartuta joan ziren agerraldi horretara. Hobetu beharreko egoera hori zein den, hobekuntza horiek zeintzuk diren, zein helburu dituzten eta oro har elkarte honen historiaz gehiago ezagutzeko gonbidatu dugu Iñaki Alegria elkarteko kidea bigarren kafera. Egun on eta ongi etorri Iñaki. Egun on. Zer moduz gara, Iñaki? Ondo. Ondo. Bueno, Iñaki, esan dugu, iragan duela egun batzuk egindako agerraldi horrek jarri gaituela, Eusko Legebiltzarrean egindako agerraldi horrek jarri gaituela, zuekin harremanetan jartzeko bidean. Gero sakonduko dugu, baina lehenik eta behin, ze gorputzaldirekin atera zineten agerraldi horretatik, zer moduz joan zen? Bueno, uste dut ondo joan zela, bueno, pixka bat aspaldi geneukan eskatuta, badago batzorde bat, eutanasiaren inguruan, eta urtero txosten bat egiten du, orduan ekainaldean edo atera zuten iazko txostena, nolabait urteari zegokion txostena, gu irakurri genuen arretaz eta baloratu genuen eta bueno, hobekuntza planteatzeko bai sailburuari eta bai Eusko Legebiltzarrari, bueno, elkarrizketa edo saio bat egitea eskatu genien, eta duela 2 aste egon ginen Gasteizen gure proposamenekin. Horrelakoetan askotan eskatzen da ez, Iñaki, politikariei ardura hartu eta ekiteko eskatzen zaie. Zentzu horretan legebiltzarreko mota honetako agerraldiek politikariak aurrean edukita, Euskal Legebiltzarren ordezkaritza duten alderdietako politikariak aurrean edukita, uste duzue hori badela benetan beraiei zuzenean hitz egin eta eraginarazteko fororik egokiena da Eusko Legebiltzarreko agerraldi hori? Bai, nik uste dut foro egokia da, ez igual problema puntual baten aurrean edo larrialdi batean, baizik eta politika jarrai bati begira, eta, bueno, zorionez, lege bat jarri zen martxan, lege hori kudeatu egin behar da, eta gure ustez gauza batzuk ondo funtzionatzen dute, beste batzuk ez, eta horiek hobetzeko, iruditu zitzaigun, foro egokia dela. Iñaki, testuinguru apur bat jartze aldera, esan dugu duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkartearen ordezkari zarela, aipatu dugu aldarrikapen batzuk badituzuela egiteko, legealdetik ze egoeratan dago gaur egun duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko aldarri hori edo legealdetik nola dago egoera gaur egun? Bueno, gu nolabait eskubideak defenditzeko elkarte bat gara, batzuk uste dute osasun arlokoa, baina gure burua ikusten dugu gehiago eskubideen aldeko elkarte moduan. Orduan gu defenditzen duguna da, hiltzeko garaian ere autonomia, ez? Heriotza prozesua erlijioa dela eta medikuen gurasokeria edo aitakeria dela eta, gaixoari edo pertsonari ukatu egin zaio autonomia eta gu hori errebindikatzen dugu. Momentu batean heriotza propioa kudeatzea eta erabakitzea. Eta hor, badago lege nahiko berria, ja 4 urte daramazki, eutanasia legea, baina lege horrez gain badaude beste batzuk, pazientearen autonomia legea edo bizi testamentua egiteko dekretua, eta, bueno, multzo horrekin, iruditzen zaigu oraindik ez dela nahikoa, baina, bueno, horiek kudeatu hobeto eta lege berriak edo legeen aldaketak hori autonomia hori handitzeko. Aipatu dugu sarreran Iñaki elkarte modura, 40 urtetik gorako ibilbidea duela, pentsatzen dut hasiera hartatik honuntza, gauza asko deskubritu, gauza asko ikasi eta jendeari horiek guztiak helaraztea izango zela nolabaiteko, egitekoetako bat, ze jendeak ez pentsatzen dut ez ezagutza handia edo egongo zela honen inguruan, zentzu horretan, lehendabiziko urte guzti horietan egindako lana kontuan izan da, oraindik ere funtzio horrekin jarraitzen da, somatzen duzue badagoela, zuei irakurri dizuelako ez, incertidumbre hitza, ez dakigu ziurgabetasun, ez ezagutza, zer den egoera hori, gaur egungo egoera hori. Bueno, aldatu da egoera eta aldatzen ari da asko, hori lehen aipatu dudan hortan, ez, autonomiaren aldeko autu hori. Eta, bueno, ni duela 8 bat urte daramazkit elkartean, orduan, zordun gea, hola, hasiera hortan egon zirenekin, eta hor oso rol garrantzitsua izan duten momentu batean ausartu direnak nolabait ilegal zen zerbait egiten aldarrikatzeko o legalidadean egin nahiko luketela, baina ezin zutela. Eta bueno, horrekin urratsak eman dira, baina esan bezala gu oraindik pentsatzen dugu, bueno, lege horiek babesten dituzte hainbat pertsona, beste batzuk zoritxarrez ezin dute baliatu, eta borroka hortan jarraitzen dugu, sozialki asko aldatzen ari da, duela gutxi ere, adibidez, gure bazkide bat, oso zabaldu zen, hala berak hala nahi izan zuelako, eutanasia bidez hil zen, eta aldarrikatu zuen, eta, bueno, heriotzaren berri eman zenean, bueno, bigarren maila, bueno, bigarren izenburuan bada ere, agertzen zen, ez, eutanasia bidez hil zela, eta nik uste dut, militantzia horrekin edo testigantza horiekin aurrera goazela ere. Zentzu horretan, Iñaki, hemen alde batetik, badago, ez, eutanasiaren kasuan, eutanasia eskaera hori egin dezakeen gaixoa, bere familia, bere ingurukoak daude, eta gero, osasun langileak daude. Zentzu horretan, pentsatzen dut, elkartera edo gerturatzen zaizue jende informazio asko, esan nahi dut, eutanasia legearen aplikazioa eskatzen dutenez aparte, osasun langileekin, osasungintzan diharduten profesionalen inguruan ere somatzen da badagoela ez ezagutza hori gai honen inguruan. Bai, formazio saioak badaude, baina oso nik uste dut, hola, garai baten hasieran gaudela eta oraindik, hola, osasun langileentzat kasu batzutan, shock moduko bada iristen zaienean halako lehenengo eskaera bat, ez? Arazo tipiko bada, bueno, eutanasia momentu gutxi eskatzen da. Eutanasiaz hiltzen diren da momentu honetan da hiltzen direnen artean, ehuneko 0,25, baina, gutxi horiek ere arazo handia dauzkate. Guri gehien, iristen zaiguna da pertsona bat ja, legeak aurreikusitako kasuren batean dagola, normalean ja egoera zaurgarrian, eta bilatu behar du mediku bat eutanasia bideratzeko, eta lehenengo erreakzioa da blokeoa. Bueno, eragozle izan daitezke, baina askotan ez da eragozle izatea, baizik eta blokeatzea, eta itxoin ez zaude hain gaizki, bueltatu beranduago, eta atzerapenak, eta gero igual konbenientziaz edo ze, hola, zuk esan duzun hori, ez, ziurgabetasun horren barruan, igual eragozlea deklaratzea, benetan eragozle izan gabe, eta gure bitartez, edo, bueno, hor problema bat dago, ez dagoela bulego eta telefono eta posta helbide oso argia, gestio batzuk, eta egia esan, dagoen batzordea eta, dauden, referentziazko mediku, osasun langileak ondo ari direla, baina informazio falta handia dago, eta, hori, ez, egoera hori da zuk esan duzuna, ziurgabetasuna alde guztietatik. Eta zuen agerraldian ere, Iñaki, aipatzen zenuten, ez, badaudela indarrean den legedia aplikatzeko zailtasunak, horretan jarri zenuten azpimarra, zeintzuk dira zailtasun horiek eta zer dela eta legedia hori aplikatzeko zailtasun horiek, berez legedia onartu eta indarrean baldin badago? Bai, esan duguna, bat hori da, medikuak, ez daude prest. Igual formazio teoriko, batzuk formazio teorikoa daukate, baina gero momentu hortan emozionalki eta, ez daude prestatua, eta seguruena denbora ere behar da, adibidez Holandan eta Belgikan hortan, askoz aurreratuago daude, duela 20 urtetik, hasi ziren horrekin, eta hori ikusten zen ere hasieran kostatu zela. Hola, lehenengo urteetan zenbakiak, Gurea baino pixkat altuagoak, baina gero asko igo ziren. Eta nik uste dut hemen sozialki inguruan jendea ezagututa, ba, joango dela jende gehiago eskatzen. Baina gero osasun langileen aldetik ere, guk planteatzen duguna da, osasun egoera txar hortan momentu bat iritsita, eutanasia izan behar dela aukera bat, aukeren artean, hori, beste aukera bat, eta medikuak planteatu beharko lukena. Badago jende asko oraindik eskubide behar bada, eta oraindik eskubide hori ezagutzen ez duena, eta gure susmoa, ikerketa gehiago egin beharko litzake ere, baina gure susmoa da, gehien eskatzen dutena da egoera sozioekonomiko onekoa edo altuko jendea, eta behar naiz beste egoera sozioekonomikoetan, jendeak oraindik ez du, jendea ez da jabetu eskubide hori duela, eta hori ikusten da ere, eskualdeen arteko diferentziak, hola, zenbaki apala dira, baina adibidez Donostialdean askoz gehiago erabiltzen da, Bilbo handian baino. Eta hor ere, Iñaki, pentsatzen dut, aipatzen ari zarenaren bide horretatik ez, ba, osasun langileen kasuan, ba, zalantza horiek eta guztiak, lan asko egiten ari zaretela, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko, ba, iraganeko gizarte egiturak, deseraikitze lan handi bat, dagoela egiteko, ba, aipatzen ari garen zalantza eta tabu horiek denak ere ezabatzen joateko. Bai, bueno, gure lana, osasun sisteman gure lana, ez da, oso mugatua da, baina, gu badakigu osasun sisteman ere egiten ari dan, lana ona dela bajora begira. Pentsatzen dugu, egiten ez den lana da sozializazioa, informazio kanpainak eta hori eskatu dugu, bizi testamentua dela edo, eutanasia legea dela eta modu desberdinetan, baina egin beharko litzakela informazio zabalkunde hori. Eta baina, hori, gu planteatzen dugu hori, informazio gehiago eta jaurlaritzaren aldetik jasotzen duguna da, baxoa begira lanean ari gea, baina ez, zabalkunde hori, zabal batekin. Eta, legebiltzarren egindako agerraldi horretara itzuliz, Iñaki, zuen beste eskakizunetako bat izan da heriotz duinaren behatokiaren sorrera. Zertaz ari gara heriotz duinaren behatokiaren sorreraz ari garenean? Bueno, beste, bueno, Nafarroan eta Espainiako beste, erkidego autonomiko pare batean, Katalunian eta Asturiasen, hedatu dute, eta da tresna bat, ba, ikertzeko, heriotza jendea nola hiltzen dan, benetan, heriotza prozesuak nola izaten diren, datuekin, bai kuantitatiboak eta bai kualitatiboak, informazioa ematea, adibidez Nafarroan, bueno, erakunde horrek egin ditu hainbat kanpaina, hemen egin ez direnak, eta ikerketa, hobekuntzak, bideratzeko. Eta proposamenak, hobekuntza horiek, egiteko. Eta, bueno, hemen, badago lege bat, hori bizialdiaren amaierako eskubideen legea, horrek ikusten duena, bi urtetan behin txosten bat egin behar dela, duela 5 urte egin zuten lehenengo txostena, eta ja ez dute beste txostenik egin. Orduan, aurreikusita dagona ere ez du funtzionatzen, eta gu planteatzen duguna da, haratago ere joan behar dela. Iñaki, elkarrizketa honetan, atera den kontzeptuetako bat, hainbatetan agertu den kontzeptuetako bat, ba, bizi testamentua da, eta hori erregistratzearen, hori erregistratzeko erraztasunak ere eskatu zenituzten, agerraldian. Bai, bizi testamentua deitzen dugu, teknikoki da aurretiazko borontateen dokumentua, ba, testamentu teknikoki ez da, ba, irekitzen delako hil baino lehen, eta testamentua da irekitzeko hil ondoren, baina, Baina bai, hor da, heriotza, bueno, bizitzaren amaierari begira, ze nahiko genukeen burua galduko bagenu edo gaitasuna galduko bagenu. Eta orduan, badago egiteko nolabait bide nagusia, da osasun zentrotan edo inspekziotan txanda eskatzea, baina ari dira urtebeteko epean ematen txanda. Orduan badaude beste bi bide, beste notaritza da bestea, baina hori ordaindu egin behar da. Eta hirugarrena da, hiru lekukorekin bizi testamentua egitea. Eta gu baliatzen dugu bide hori, ez genuke egin behar hori, benetan bide nagusitik egin beharko litzake, baina nola oso modu, bueno, bide estua da, urtebeteko epea dena, eta orduan, gu tailerrak antolatzen ditugu, Bizkaian ere, medikuen elkargoak ere antolatzen ditu, eta adibidez asteazkenean, bihar, Hegian, Donostian badaukagu halako tailer bat, orduan hor biltzen dugu bi saiotan, jendea biltzen dugu, informatzen dugu lehenengo saioan, eta bigarrenean joan behar da, behar dira hiru lekuko, esaten dutenak buruz ondo zaudela, eta zuk hor eskatzen duzuna dela zuk nahi duzuna. Hori bakarrik, ziurtatu egin behar da, orduan bigarren saioan biltzen gea eta bakoitzak egiten du lekukoa beste hirurekin eta beste hiru horiek norberarekin. Iñaki, aipatzen ari garen aurretiazko borondateen dokumentu honen inguruan, somatzen da azken urteetan jendeak joera gehiago dagoela horrelako dokumentua, bizi testamentu hau eginda uzteko ari dela hor, kopuru hori goraka doala? Bai, beste gauzen artean horregatik atzeratzen ari da, hori ez, ilara hola txanda eskatze hori, ba, jendea gero eta gehiago eskatzen ari da, ez dute baliabide gehiago, pertsona gehiago jartzen, lan horretarako, eta bai, nabarmena da, badauzkagu estatistikak, eta erraztasunak egongo balira, ba gehiago egongo lirateke. Oso dokumentu importantea da, badakigu dokumentu horren bitartez, heriotza bideratzeko kasu ez direla asko, bueno, eutanasia legean 10%, 15% egiten dira dokumentu horren bitartez, baina oso importantea da aurreikustea, gertatzen ari delako gure kontsultetan, igual bigarren nagusia da, jendea, batez ere Alzheimer dela eta burua galtzen duela, bizi testamentua egin gabe dauka, eta, nahiz eta, bere garaian pertsona horrek esan ni hortatik ez nuke pasa nahiko, eta ingurukoek ere ikusten hori sufrimendua dela, pertsona horrentzat eta inguruko guztientzat, momentu honetan ez dago modurik, hori, heriotza duina eskuratzeko, eta horregatik gu bultzatzen dugu dokumentu hori egitera. Iñaki, pixkanaka elkarrizketa amaitzen, joan behar dugu, baina amaitu aurretik galdera pare bat ere egin nahi genizkizuke. Alde batetik, legebiltzarreko agerraldi horren ostean, agerraldi horretatik atera zineten, politikaren aldetik konpromiso zehatzen batekin, edo zeintzuk izango dira hemendik aurrerako hurrengo urratsak? Bueno, dirudienez, hori batzorde, aipatutako batzorde hori, eutanasia legea nolabait kudeatzen duen batzorde horrek ere eskakizun batzuk egin zituen, eta, batean dena gaude, eta, E A J-ren ordezkariak esan zuenez, bidean dator, eta da, hori lehen programa hortan pertsona bat bilatu nahi du mediku bat bere eutanasia bideratzeko, eta bere medikuak erantzuten ez badu, egotea erreferentziazko gune bat, telefono, e-posta eta, bertaratzeko ere posible balitz hobeto, eta, hori dirudienez, bidean dator, hori guretzako oso importante. Eta bigarrenean ez genuen ikusi hain, hola, esango nuke E A J-ren aldetik, ez zela ikusi jarrera hola, nolabait proaktiboa, eta da informazioarena. Medikuen aldetik bai, informazioa aldetik ere adostasuna dago, beste gauza bat da, dakigunez, osasun sistema, baliabideak eta hola badaudela beste arazoak, eta, bueno, baina boluntatea bai, baina informazio zabalago eta hori, adibidez gu azpimarratu genuen ere, sare egoitzetan edo hola, hor joaten direnak, batzutan ja gaixo daude, ba, hor informazio zabalagoa eskaini beharko zitzaien, bai bizi testamentuaren aldetik eta bai bere osasuna kudeatzeko autonomia bultzatzeko. Eta hortan, bueno, eskorrago atera ginen. Eta bukatzeko Iñaki, zuekin harremanetan jarri nahiko lukenak elkarrizketa hau entzun eta buruan akaso ideia bat zerabilen, zerbaiten inguruan kontsultaren bat egiteko edo gehiago jakiteko, alde batetik derechoamorir.org webgunea daukazue, bestelakoan zuekin beste moduren bat bada harremanetan jarri ahal izateko? Bai, bueno, bilatzaile batean jarrita hola, DMD DHE edo Derecho a Morir de Euskadi, hola ateatzen da, telefono bat daukagu, Bilbokoekin, hitz egiten da, eta gero, bai Araban, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan badugu talde bat, Nafarroan ere badago, bertako taldea, eta gu batez ere bazkideei ematen diegu arreta, baina jende guztiarekin, hitz egiten dugu eta arazoak, konpartitu eta ahal bada konponbidean jarri. Ba, esan da geratzen da. Iñaki Alegria duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkarteko kidea. Mila esker, gai honen inguruan bigarren kafean, argi gehiago jartzeagatik eta zuen, duela egun batzutako Eusko Legebiltzarreko agerraldi horren nondik norakoak azaltzeagatik. Eskerrik asko. Mila esker zuei. Ondo izan. Amatxiren etxean ez dut toki bera, ez dut toki bera. Mendebaldetik kanpo notizietan edo. Ba, entzuleok, eguerdiko 11etara bidean, gara, zenbat okupatzen du Nacho de Feliperekin Olaia Intziartek egiten duen edo kantatzen duen abesti honekin egingo dugu tartetxo hau, eta segituan azken ordukoaren bila joango gara estudio zentraletara. Ez dut toki bera, ez dut toki bera, amoran mojatzea, presidentearenean. Ez dut toki bera, ezin du eduki, adarren aitzinean, zaldiaren lasterrean edo bortxazko bakardadean. Aupa Nacho! Zenbat okupatzen du kantu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo Aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Ba, entzule, goizeko 11:01 ditugu, segituan egingo dugu azken ordukoaren bilako saltoa Bilboko estudiotara. Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta non? Kaixo egunon, azken ordu honetan aipatzeko dugu LAB sindikatuak salatu duela Telesonic Nafarroak Baluarte Auditorioan lan egiten duten langile teknikoen 45% kaleratzeko erabakiari eutsi diola, nahiz eta langileak saiatu enpresarekin harremanetan jartzen eta arrazoizko konponbide bat bilatzen. Ordezkari sindikalen arabera enpresak uko egin dio kaleratzeak berriz aztertzeari eta oraindik ez du bere gain hartu bere utzikeriak eragindako arazoen erantzukizuna. LABen iritziz onartezina da kaleratutako teknikariak erabiltzea lanaren kudeaketan eta antolaketan duten erantzukizunik eta plangintzarik eza estaltzeko. Gainera, sindikatuak adierazi du zaila dela ulertzea kaleratzeak justifikatzeko antolaketa arrazoiak alegatzen dituen enpresa bat aldi berean langile berriak kontratatzen aritzea. Kaleratze horiek Nafarroako ikuskizunen eta ekitaldien sektore teknikoaren lehen hitzarmen kolektiboaren negoziazio prozesu betean iritsi dira. LABetik azpimarratu dute kaleratzeek kudeaketa txarra ezkutatzea bilatzen duen estrategia bati erantzuten diotela, plantillaren zati bat kaleratuz eta aldi berean disuasio mezu bat zabaltzen dutela balizko mobilizazio sindikalen aurrean. Erabaki horrek ezer konpondu beharrean tentsio eta mesfidantza gehiago besterik ez duela sortzen gaineratu du. Horregatik sindikatuak kaleratzeak leheneratzeko eta erantzukizuna bere gain hartzeko eskatu dio Telesonic Nafarroari eta Baluarteko zerbitzu tekniko eszenikoko langileekin eta Nafarroako ikuskizun eta ekitaldien sektore tekniko osoarekin duten konpromisoa ere berretsi du. Argi utzi dute ere ez dutela onartuko hitzarmenaren negoziazioa ahultzea edo langile horien enplegua eta duintasuna arriskuan jartzea bilatzen duen maniobrarik. Hori oraingoz ekarri behar genuen azken ordua, gogoratu 12:00 sakonduko dugula goizak eman dituen albisteetan eta beranduxeago ordu batean albistegiekin ere etorriko garela. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, bagoaz aurrera eta eguerdiko 12:00 esan da bezala informazio gehiago etxe honetan Naiz Irratian guk, horixe aurrera egin behar dugula. Si lo hubiera sabido antes, que todo este ruido escondía mi nombre. Isiltasun honen atzean gorde dira. Euskaldunan bira amaitu ondoren, 2027ko martxoaren 6rako iragarri dute itzulera Bulego taldeko kideek. Kursaalean hasi eta Baluarte eta Euskalduna jauregian bukaera eman dion aldatu aurretik bira bukatu, eta urte eta ia erdiko atsedena hartuko dute orain oholtzetatik jaitsita eta beraien hitzetan erabat sorkuntzara bideratuta. Aurre salmenta kontzertu horretarako ostegunean 10:00 abiatuko da eta presa duenak jada izena eman dezake beraien webgunean. Pero sin todo este dolor. Ez nintzen izango. 481 egun falta dira. Urte bat, 3 hilabete eta 24 egun. Baina sarrerak ostegunean agortuko dira. Zuk ezin duzu zure lagunekin gabonetan elkartzeko data topatu, urruti daudelako oraindik eguberriak. Baina jendeak badaki urte bat, 3 hilabete eta 24 egun barru libre egongo dela. Edo ez daki, baina libre egon ezkero, han egon behar du. Hau ere historikoa izango delako. Ostegunean salmenta abiatu eta gutxira, sold outa irakurriko dugulako. Honezkero, ingelesa ulertzen ez duenak ere badaki bi hitz horiek zer esan nahi duten, ohikoa bilakatu baita gure ahotan. Ya no cabe el silencio que me pides guardar. Minutu batean egin zuen sold out Fermin Muguruzak abenduaren 21ean eskaini zuen kontzerturako. Minutu batean 8.000 sarrera. Sold out egin zuen Zetak taldeak San Mamesen ekainaren 20rako kontzerturako. 3 ordutan saldu ziren guztiak. 10 minutu behar izan zituen Bruce Springsteenek Donostiarako 45.000 sarrerak saltzeko. Eta La Oreja de Van Goghek ere Amaiaren itzulerarekin ia bira osoko sarrerak saldu dituzte. Adibidez, bekeko maiatzaren 9 eta 10eko datak agortuta, hirugarren data bat iragarri zuen taldeak 30. urteurrena elkarrekin ospatzeko. Eta ildo beretik, ez dakit, Iñigo Julen, hura bere bidean, Gorka Urbizu Victoria Eugenian. Eta ulertzen dut. Kontzertu bat ez da kontzertu bat soilik, esperientzia bat da. Eta nola ia denbora gehiago ematen dugun eremu digitalean, eremu fisikoan baino, esperientzien merkatu balioak gora egin du. Esperientzia gose gara. Horregatik orain, ez dakit ohartu zarete, baino hirietan geroz eta ohikoak dira zeramika egiteko tailerrak. Etorri eta egin ezazu zure katiloa. Etorri eta egin collage bat gurekin. Kuadro bat margotu ardo kopa bat edaten duzun bitartean. Garrantzitsua gero ez da katiloa edo zeramika pieza edo kuadroa, garrantzitsuena esperientzia da, ez produktua bera. Behar ditugu horrelako arnasguneak eta kontzertuak hori bihurtu dira. Baina batzuk arnasgune izateko, beste batzuk ito egiten dira. Batzutan nere izena ahazten dut, ta munduak berria ematen du, nik baditut. Talde asko oxigeno gabe utzi ditugu. Eta ditugu diot lehen pertsona pluralean, errua ez delako soilik bulego Zetak Bruce edo Gorkarena, edo izen horien atzetik dauden diskografika, komunikazio agentzia edo managerrena. Kontsumitzaileok ere, badugu gure ardura. FOMOak zeharo estutu gaitu. Badakizu zer den FOMOa, ezta? FOMO, Fear of Missing Out. Zerbait galtzearen beldurra edo zerbait gertatzen den bitartean bertan ez egotearen beldurra. Esaten digute kontzertu horiek historikoak izango direla eta guk hori sentitu nahi dugu. Baina FOMOak antsietatea sortzen du. Hori diote adituek, ez nik. Sare sozialek areagotu egin dute hau gainera. Irekitzen dugu Instagram eta ikusten ditugu bidaiak, jaiak, leku ederrak, familia arteko uneak, lagun asko, urteurrenak, bakarrak diruditen egoerak. Horrek guztiak presio soziala sortzen du, konparatzeko joera. Eta horrek antsietate mota berri bat ekarri du psikologoen arabera, oraintxe azaldu dugun FOMOa. Horregatik, FOMOari aurre egiteko gomendioak eta plan proposamenak ekarri dizkizuet. Zer iruditzen zaizue? Oso ondo. Ba, zoragarri, uste dut beharra badugula, bai. Venga, gomendioekin hasiko gara. Ados. Vale. Lehenengo gomendioa eta hau da garrantzitsuena, gailu elektronikoekin eta sare sozialekin ditugun ohiturak aldatzea funtsezkoa da. Funtsezkoa da. Egokiena izango litzake jarrera kontrolatu eta moderatua izatea erabilera dagokionez. Sare sozialetan ibiltzeak ez du lehentasunezkoa izan behar. Ez da denbora libre gehiena xurgatzen dizuna ere. Gerta liteke, adibidez, egunean gehienez minutu edo ordu batzuk ezarri behar izatea. Aukera hori ematen dute mugikor berri gehienek. Zu joaten zara ezarpenetara eta hor jarri dezakezu, ba ez dakit. Mugatu nahi dut nere eguneko TikTokeko sarbidea 30 minutura. Eta orduan, zu sartzen zarenean TikTokera, hor 30 minutu pasatzen direnean mugikorrak abisua ematen dizu. Jada, pasa dira 30 minutu. Uste dut mugikor batzuetan itxi egiten dela aplikazioa, besteetan besterik gabe abisu bat agertzen zaizu eta horrela zuk badakizu, behintzat ikusten duzu zenbat denbora daramazun. Gero nahi baldin baduzu, ematen diozu, ez dakit, salto eta jarraitu dezakezu TikToken, baina behintzat kontziente zara. Hori lehenengo gauza. Bigarren gauza. Funtsezko beste alderdi bat autoestimaren lanketarekin lotuta dago. Sare sozialak pertsonon bizitzaren aurpegi bat besterik ez dute erakusten. Normalean, gure bizitzaren alderdirik onena. Eta gertatzen den guztia ez da hori islatzen, zati bat bakarrik. Beraz, norberarengan konfiantza izatea ere oso faktore garrantzitsua da. Eta autoestima lantzeko, modu asko daude. Pertsona batzuentzat ispilura begiratu eta norbere buruari hitz politak esatearekin nahikoa izango da, ez? Beste pertsona batzuk, ba, ikusita autoestima nola daukazun, ba, agian psikologo baten laguntza beharko dute. Guk ez dugu aipatzen, bakoitzak egin dezala behar duena. Zuk autoestimarako agian zure behar duzun gauza bakarra da, ba, ez dakit, zure amak hitz politak esatea eta beste norbaitek beharko du agian lanketa sakonago bat jakiteko bere autoestima falta hori nondik datorren, agian haurtzarotik dator, agian harreman baten hausturatik, agian lan kontuak direla eta orduan autoestima lantzea garrantzitsua da, bakoitzak erabaki dezala zenbaterainoko laguntza behar duen horretarako. Beraz, lehenengo gomendioa, sare sozialekin dugun harremana mugatzea eta gutxiago erabiltzea, bigarrena autoestima lantzea, eta hirugarrena lotuta dagoela aurreko biekin, errealistak izatea. Guk iritzi kritikoa izatea beharrezkoa da eta argi izan behar dugu gauza bat ezin dugula bi lekutan egon aldi berean. Eta orduan errealistak izan behar gara. Eta ezin dugu bi lekutan egon aldi berean eta ezin dugu urtean 50.000 kontzertuetara joan, ez duelako urteak eta orduek ez dutelako. Eta poltsikoak ere ez. Eta poltsikoak ere ez. Beraz, presente egoteko oso garrantzitsua da errealista izatea eta presente egotea da gaur egun bake mentala ematen dizun gauzetako bat. Ze ez gara presente egoten. Hau da, ni hemen nago eta pentsatzen ari naiz udana Alacantera joango naizela oporretan, eta han nago eta pentsatzen ari naiz ze ondo gabonetan beste plan hau daukadala, eta gabonetan nago eta pentsatzen ari naiz ze ondo ekainaren 20an mitoaroan egongo naizela San Mamesen, eta orduan ze gertatzen da, ba, daten arteko fetxak pasatzen ditugula azkar batean edo nahia hori izaten dela behintzat, eta ez gara egoten egunean bertan. Gaur azaroak 11 da, 11:12 dira, eta hemen gaude. Eta ez gaude beste inon. Eta gaur hemen gaude, baina Goiurik eta Julenek aipatu duten honekin, nik ñabardura bat, ez dago bi tokitan batera egon beharrik, eta akaso ezin duzu 50 kontzertutan egon urtean. 50.000 esan dut nik. 50.000tan, baina horrek ez dizazula aitzakia eman urtean bakarra ikusteko, ze badakigu zein izango den. Eta akaso, eta poltsikoa aipatu dugula, kontzertu horren truke 20 kontzertu ikusteko aukera baduzu urte guztian zehar. Noski baietz. Horregatik, bueno, ba, guk gomendio batzuk eman ditugu alde batetik, baina bestetik aipatu nahi dizkizuegu, ba, sold out egiteko beste batzuk oxigeno gabe geratzen direla esan dugun bezalaxe, ba, proposamen batzuk baditugula, hitzordu batzuk, badagoelako mundu bat BEC edo Nafarroarenaz haratago. Beraz, hedabideetan agian hainbeste oihartzun izango ez duten kontzertuetara joatera animatzen zaituztegu. Ze iruditzen zaizue, Julen Iñigo, hasiko gara proposamenekin? Eta ziurrenik BEC eta Navarrarena existitu aurretik ere hor zegoen eszena hori. Bai, ziur baietz. Adibidez, gaurko proposamen bat, badakit esango didazuela gaur lana dela eta ez dela, baina aizu, agian norbait egongo da gaur arratsaldean, arratsaldeko 8:30 libre. Beraz, beraientzako proposamen bat. Gasteizko Parral Tabernan, ezagutzen duzue alde zaharrean dagoen, Bai, bai, Parral bertan Taberna? jotakoak izango gara biok, ez? Bai. Ba, gaur 1000 modu taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izango dugu Gasteizko Parral Tabernan. Xabier Janizek abian jarritako proiektua da, 2019an sortu zuten Oñatin eta taldea Oskar Arlanzon eta Andoni Campos lagunek, osatzen dute. Bai, badakit azkeneko diskoan jende gehiago ibili dutela han bueltan. 3 disko kaleratu dituzte, Absurdoaren Paradisua, Intra eta berriena da Kenopsia. Beraz, aizu hemen proposamena gaur 8:30 Gasteizko Parral Tabernan, 1000 modu. Ederra. Hemen izan genituen, 19 kolpe lana aurkezten. Beltzaren zuloan izo eta isil eta ilun, uholde honen itzal beltzetan. Eta nazioarteko artista gosez balin bazaudete ere, bueno, ba, gaur bertan Legazpin The Mercury Riots taldeak kontzertua eskainiko du. Nortzuk dira hauek? Bueno, Amerikako Estatu Batuetako laukote bat da. Kaliforniakoak dira, rock klasikoa eta boogie erritmoak jorratzen dituzte, eta aurretik Warner Drive, The Brave Ones edo Bullets eta Octane taldeetan ibilitakoak dira musikari hauek. Beraz, ba, bide horretan esan bezala, gaur azaroaren 11 arratsaldean, astearte arratsalde hontan, ba, beraien azkeneko lana, Insolstice izeneko lana aurkeztuko dute Legazpiko Karibe Zarra Tabernan. Baina badakit zer esango didazuen. Gaurko beranduegi dela. Gaurko plan bat proposatzea Ez, ba, agian ez dela nik Karibe Zarrarekin pentsatzen ari nintzen oraintxe. Ah, bai. Bai, The Mercury Riots ikustera. The Mercury Riots ikustera joan nahi duzu? Ba, broma gutxi. Ados, ados, ados. Dantzan jarri nahi dut nire ezur beldur, gezur. Bai,. Bai, Iñigo, zuk gaurko egin dezakezu hau, baino badakizu jende askok esango duela gaur bertan ezin duela eta ea, denbora gehiagorekin abisatzeko eta biharko proposamenak nahi dituzela. Ba, bihar badago proposamen polit bat. Aria taldea Oñatiko Eltzean ibiliko da 7:30etan. Sarrerak doan izango dira bete arte. Pasaden astean, oker ez banago, izan genituen Ariako kideak hemen, Iñigo? 2 aste izango dira, ez? 2 aste pasa dira ja da? Ora. Ez, Joan den astean izan ziren. Ados, ados. Aurreko astean niretzat oso aste luzea izan zen, kontatu dut batzutan zergatik, eta wow, bai, sentsazioa oso iraganean geratu dela joan den asteazkena, baina ados, ados. Aizu, disko honen aurkezpenari ekingo dio Oñatin esan dugun bezala, azaroaren 12an, 7:30etan, sarrerak doan dira bete arte. Aria Marina Landak sortutako proiektua da, esan bezala pasaden astean egon ziren, hemen, eta aizu, pop doinu klasiko eta freskoak, nahasten dituzte, pixka bat batzuetan Britpop eta beste batzuetan pop italiarrarekin, eta dantzan jarri gintuzten, eta dantzan jarraitzeko aukera izango dute, Oñatira joaten direnek, eta ostiralerako ere plan dexente dauzkat, asteburua izaten da gehien bat, horrelako planak kontsumitzeko erabiltzen ditugun egunak, eta beraz, ostiralerako adibidez, Pantxix Bidart eta Primael Montgozik sortu duten Elinberri proiektu musikalaren emanaldiaz gozatzeko aukera izango dugu Lekornen 9:00. Hemen Pantxixek eta Primaelek gitarra eta akordeoia, elkarrekin hizketan jartzen dituzte, beraz, estilo hori gustatzen bazaizue, esan bezala ostiralean Lekornen 9:00, Elinberri proiektua ezagutzeko aukera. Esaten didazuela, beste zerbait nahi dut, beste estilo bat. Bueno, badaukat zuentzako gauza gehiago ditut. Hilario Rodeirok pausa aurkeztuko du Andoaineko Basteron. Bobo Stenson edo Mats Eilertsen Europako jazzean oinarrituta, Hilario Rodeirok folklorea eta jazz modernoa uztartzen ditu. Bere boskote berria honako hauek osatzen dute. Juan de Diego tronpetan, Mikel Andueza saxo altuan, Julen Izarra saxo tenorran eta sopranoa, eta Kike Artza kontra baxuan beraz, aizue, Andoaingo Bastero oso leku goxoa da, oso leku ederra da, eta bertan. Eta ze lau aipatu dituzunak, eh? Hemen, talde polita osatu du, eta oso musikari finak dira, eta aizu, pausa ezagutzeko aukera ezin hobea. Ostiralean. No Espello, galiziarra da, Hilario Rodeiro, aspaldi Donostian finkatua. Hemen bigarren kafean izan genuen, Arima Soul taldearekin, hasi zelako baterian, nik uste dute Iker Lauroaren, diskoren batean ere parte hartutakoa dela, eta hainbat proiektutan, bateria jole bezala aritutakoa, baina bere bakarkako proiektuarekin, horrelako gauza interesgarriak egiten ditu. Pixka bat folka eta jazza uztartuz, eta haizei presentzia handia emanez, bera bateria jolea da izatez, Hilario, eta hau ere oso gomendagarria. Eta gero instituzionalizazioaz eta gero arituko gara Iker Iriarterekin, baina hemen aipatu nahi dizuet beste gauza garrantzitsu bat FOMOaz eta soldautaz ari garela, eta da gaztetxeak betetzearen garrantzia. Gaztetxe ugari ditugu Euskal Herrian, sekulako oztopoak gaindituz eraikiak, izan direnak, eta gaztetxeetara joaten jarraitu behar dugu, ze agian, duela urte batzuk eduki zuten, ez dakit, bere protagonismoa eta azken aldian, instituzionalizazioaren ondoren agian galtzen ari gara hori, eta gaztetxeak betetzea garrantzitsua da. Orduan, norbaitek gaztetxe gehiago ezagutu nahi baditu, proposamena hemen, Andoaingo gaztetxean ostiralean arituko direlako Zinez eta Indabe taldeak, Andoaingo gaztetxean esan bezala, beraz, joan eta horixe, joan gaztetxeetara. 41. urteurrena jarri da ospatzen Andoaingo gaztetxea. Guau! Ba hori, pentsa, zenbat urte, zenbat borroka eta zenbat pertsona pasa ote diren handik proiektua aurrera eraman ahal izateko. Eta Andoaingo gaztetxean 100 lagun baldin badoaz, berez 101 dira. Ehun eta kojo betian egongo dela. Egongo da. Eta bide batez autopropaganda pixka bat, Aleiko gaztetxe. Aipatuko dizuet gaur, denak aipatzeko tarterik ez dugulako irratian, baina bat aipatuko dut. Ni Donostian, Zu? ni ez, ni ez. Zu? Jo, ez. Ni abesten jarri ezkero, ez dakit zer gertatuko litzaike. Ni dantza egiten dut, Goiuri, hortik aterako. Bueno, ba, emanaldi bat sortuko dugu ni kantuan eta zu dantzan, eta ikusiko dugu, ea, zer gertatzen den. Bai, sold outa, ziur, sold outa ziur. Bueno, ba, esatera nindoana. Ni musikariak, ni izenez ezagutzen dugun musikariak, Akorduan gaude zintzilik diskoa aurkeztuko du Donostiako Sakana Galerian. Hau azaroaren 15ean izango da, 7tik aurrera, eta 5 euroren truke. 5 euro. Huskeria bat, ba, ez dakit, beste kontzertu erraldoiekin alderatzen baldin badugu, ez? Badakit Taylor Swiftenak batzuk, rebentan 1.000 euroren bueltan ibili direla, beraz. Zer dira 5 euro? Zer dira bost Zer dira euro? 5 euro? Bueno, ba, aizu, norbaitentzat asko Ba, izan esan nahi dut, daitezke, baina bai, baina sarrera bat garesti dela esatea 5 eurorengatik, gero ez dakit, edozer gauza jatera edo edatera zoazenean, 5 eurorekin arratsalde ona ere kasik ematen ez dizutenean gaur egun, ba. Bai, ez dago gauza asko. Bueno, ba, larunbaterako gauza gehiago. Herriko ostatuan egun osoko egitaraua Doneztebeko ferietan Malerreka Bertizaranako Lapaitze Gazte Asanbladak antolatuta. Jo, egun pasa ederra dago hor. Eguna eta gainontzekoak ere, bai, baina. Egun osoko egitaraua egongo da eta gero musika hasiko da 7tatik aurrera. Hirugarren mundu gerra, Matxarda, Adur eta DJ Muffin arituko dira. Baina esan bezala, ba, egun osoko egitaraua, Lapaitza Gazte Asanbladaren eskutik, eta esan bezala hemen ere hau babestu beharrekoa, Ze horrelako herri mugimenduetatik datorrenean egitaraua eta datorrenean kultura, ba honek behar izaten du herriaren erantzuna. Herritik sortua eta herriak babestua. Hirugarren Mundu Gerra etortze baldin bada, Donezteberren bandoa ez da bando txarra gerrara joateko, eh? Haiekin urruti iritsiko ginateke. Bueno, eta agian herri guztiko egitaraua agian gehiegi iruditzen bazaizue, ba segi Larzabale Arroze Zibitzera, bertan Xak eta Ixabe arituko direlako, beraz, aizue, sekulako plana da, plan proposamen ederra, eta hala ere hau ez duzula gustoko, ba beste plan bat, Baionan, Le Magneton, Karma eta Pelax arituko dira azaroaren 14an, 9:00 aurrera, eta hau 10 euroren truke izango da. Ba, Goiuri, <laughs> asteartean jada, asteburuko hainbeste plan iragartzea bada, askotan esaten da asteartea dela asteko egunik okerrena, astelehenean egoten ez dena etortzen delako, uste dut formula perfektua dela, jada asteburuari begira jartzeko, asteartean bertan. Noski baietz, baina hala behar du. Hori bai, ze gertatzen da asteburuarekin? Jendeak larunbatean sekulako parrandak eta egiten dituela, plan guztiak larunbatean egiten dituela, eta gero igandeetan, ai ez, igandean etxean. Lehen, esan duzunean gauza bera pentsatu dut. Ostirala kontzertu batera joateko, eske nekatuta nago, astea gogorra joan da. Larunbatean egin beharrekoak egin eta igandea ja etxean egoteko eguna, beraz, zer da, larunbata kontzertutara joateko egun bakarra? Badirudi, baietz, baino, aizu, igandean ere, nik plan bat proposatu nahi dizuet. Behin baino gehiagotan aipatu dut, Juan Luis Arsuaga, antropologoak behin esan zuen esaldi bat asko gustatu zitzaidala, berari elkarrizketa batean galdetu zioten, ba, hainbeste urtez, gizakiak ikertzen eman ondoren, ez, eta hain ikerketa historiko hauek eta egin ondoren, eta tapurkan bueltaka ibili ondoren, zer ikasi duen, ez? Zer ikasi duen, neandertalak aztertzetik eta dana dalakoa, eta badakizu zer esan zuen? Bota. Ikasi duena dela, bizitzak ezin duela izan astelehenetik ostiralera lanera eta larunbatetan erosketak egitera. Bizitzak ezin duela hori izan, eta pentsatzen dut, jode. Hemen gure inguruan dagoen jakintsu handietako bat da Arsuaga, eta berak hori esaten balin badu, horrek esan nahi du, ba, buelta eman behar diogula gure asteroko plan honi eta gure bizitza plan honi. Horregatik proposamen hauek, horregatik gaur bertan Iñigo joango da, The Magic Riots, ikustera, eta horregatik guk ere astean zehar planak egingo ditugu, eta horregatik igandean ni neu ere kontzertu batera joango naiz. Badakizue nora? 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 Herrian bertan, Tolosan bertan, 3 tabernan. Bertan kontzertu bat antolatu dutelako Fem Vocal Jazz igande arratsaldean, esan bezala Tolosako 3 tabernan arratsaldeko 6etan. Fem Donostiako 4 emakume gazte buru dituen jazz ahots talde bat da. Naia Valle, Maider Biguri, Dana Herriaño eta Alazne Lopezek osatzen dute. 4 artista tzar. Eta beraiek esaten dute ahots laborategi direla. Guk irrati honi, guri estudio honi laborategi deitzen diogu, ba beraiek ere, beraien talde honi ahots laborategi izena jarri diote, ba ahotsa beste edozein instrumentu bezala garatu ahal izateko, ba ahotsa ere, ahotsa soilik bere horretan interesgarria izan daitekela erakusten dute. Jazzaren eta poparen arteko nahasketa bat egingo dute, eta bueno, ba, errepertorioaren zati bat a kapela izan arren, ba, zuzenekoetan musikari bikainen batzuen laguntza izaten dute, eta igande honetan Daniel Doni Lopez izango da teklatuetan. Nik proiektu hau ezagutzeko sekulako gogoa dut, eta igande arratsalde baterako, arratsaldeko 6etarako ez zait beste proposamen hobeagorik iruditzen. Geratu zaitezte zuek etxean, eske igandean etxean egon behar da sofan botata manta ez tapatuta, ni kontzertura joango naiz. Zalantzarik gabe. Eta gora igandeetan kontzertuak antolatzen dituzten tokiak, Tolosako 3 tabernaren inguruan inoiz aipatu, inoiz hitz egin dugu, baina bai, nik aldarrikatu behar ditut horrelako tokiak, eta gauza bat, Baionan, ostiral honetan izango den kontzertu horretan, Karma taldea aipatzea ahaztu zaigu, Magneto aretoan Baionan, Karma eta Pelax izango dira, baina Karma ere gurean izan genuen, eta Pelax ere bai. Hori da. Beraz, gaueko 9:00 izango da kontzertu hau, ostiralean, Baionan, proposamen hauek guztiak, eta gehiago mundu bat dagoelako, makroetatik haratago. Zer? Mundu bat dagoelako. Ah, bai. Makrotik haratago. Ah, bai. Ba, entzuleok hauexek hainbat eta hainbat proposamen aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko ba, jarraituko dugu Xak entzuten arrailduretan kantu puska hau ere eskaini zigun hemen akustikoan, eta Xak ere, ba, egunotan, jotzen izango da, esan da bezala, Larzabale Arroz Zibitzen, ba, Ixaberekin batera. Egona mendien gibelean. Garaikerat. Atzoko iraginaren arrastoen xeka. Olerkiak utziko ditugu mundu honen arraildu. Pentsa, gizon ausartu da, justu bukatzen ari ginela gure proposamen zerrenda hau, baina ñabardura bat egiteko badu, ze Goiurik esan du, igande arratsalde gau baterako plano berik ba ote den kontzertu bat ikustea baino. Ez dagoela plano berik, baina ñabardura badago hemen. Iker Iriarte, egun on? Berdin. Ñabardura egin nahi deko ez? Jantzita. Ez dagoela plano berik igande arratsalde batean egiteko, jantzita egitekotan. Bestela nahi bat hobea okurritzen zait. Denok ulertu dugu. Eta gainera ados gaude. Ondo. Olerkiak utziko ditugu mundu honen arraiduretan, botatzen dugun boteiletan. Goizeko 11:32 entzuleok aurrera goaz, Iker Iriarte segituan, hemen badugu eta izango dugulako gurekin hurrengo minutuetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ba, esandakoa entzuleok aurrera egingo dugu eta instituzionalizazioaren inguruan aritu behar dugu. Inoiz Iker Iriarteren gidoietan ikusten dugu honen aurka eta gero parentesi artean eta alde. Gaur gidoiean aurka eta aurka. Horixe da topatu duguna. Asmo deklarazio bat bezala ulertu dezakegu. Egun on, denoi. Egun on, ondo? Bai, 15 egun pasa eta hona etorri eta oraindik honek irekita jarraitzen duela ikusi eta txiringito ez dizuela itxi eta programa ez dizuela itxi eta ikusi eta bat lagunengatik poztu egiten da. Beraz oso ondo poz hartu dut zabalik zegoela ikusitakon. Bai, atea zabalik, zu bezalako alprojentzat, beti eta bestentzako ere. Baina gaur ere, lukatzetan murgiltzeko intentzioz etorri zara. Bai, zergatik ukatu behar dugu. Ba, neuzkan hala ere, pare bat gai gaurkorako ekarri nitzakenak, Frantziak adibidez asko eman du, oi, azken 15 egunetan, Louvreko lapurreta, Nicolas Sarkozy kartzelara. Kartzelara. Baina pentsatu, nik neronek zelan gutxi egiten dedan, 15 behin 15 egunean behin etortzen naiz, ta ni lanera bueltatu aurretik Sarkozy kartzelatik atera dute, beraz, pentsatu nuen, ba, bueno, ja gaiak aktualitatea galdu du, baina, Ja, bueno, bueno, 20 egun ez dakit eskax egin ditu. Zenen alde eta zenen kontra hitz egiten duen horrek. Beste bat izan zitekeen Behobia Donostia lasterketa eta gaur egun lasterketa, mendi lasterketa horien inguruan, sortu dena, Donostiara ibili dut buruan. Badu nik lagun bat, tarteka, ia astebururo, ze izaten du astebururo aitzakia, Donostian nahiko erdigunean bizi da, eta, estoriak igotzen ditu, pesaus jartzen du. Eta igotzen du argazki bat, eta gaur ere, hiria itxita, ba, herri lastraketa bat dagoelako, edo. Bai. Hor ere badago pixka neurriz, joan zaigun, joera bat, bai. Bai. Donostia aipatu duzunez, ibili dut Donostia ere buruan, ba, Donostiako alkate berria, Jon Insausti, zer egon ote den edo zer egon ote zitekeen erabaki horren atzean. Ez, lehen ere ikusi ditugu holako mugimenduak, ba, Odon Elortza eta Kote Cabezudo eta, Alegia, ba, gauzak ez direla kasualitatez pasatzen, nahiz eta askotan hori sinistarazi nahi izaten diguten, baina, beno, nik uste urtean zehar oraindik Donostiak, Donostiako alkateak, donostiarrek okazioa sortuko digutela egur pixka bat emateko iruditzen zait. Kote Cabezudoren gaia ere gure zerrenda horretan idatzita daukat egunen batean hori buruz hitz egiteko. Bien bitartean, norbaitek gai horren inguruan zertxobait gehiago jakin nahi balu, badago film labur oso interesgarri bat, Kote Camachok osatu zuena. Berak, ba, bueno, osatu ez, bera da ba, sail horretako putakumea, esango dut. Ez, baina kontuz, hemen bi kote daude eta. Bale, bale, barkatu, Iñigo. Bai, Kote Cabezudo eta Cabezudo da bat, eta justu, ba, haren inguruko film laburra egin duena, Kote Camacho, ilustratzaile, zinema zuzendari eta komikigilea, eta Kote Camachok egin du Kote Cabezudoren, bueno, ba, gehiegikeria horiek guztiak kontatzen dituen puzleak, bortxaketaren jauregia, giza eskubide jaialdietan bueltaka dabilen pieza, eta oso interesgarria. Bai, ikusi egin baitet, eta ni Kote Cabezudo putakumeari buruz Bai, konturatu naiz. Bai, lasai, lasai, lasai. Bai, argi gera Hori da. Dadila. Bueno, ba Hurrengo aukera bat ere banaukan, baina hau igual hemendik 15 egun barru, landu genezake, bertsolaritza, justu iparraldeko txapelketa xilaba oraintxe ari da jokatzen, Bizkaikoa ere bai, Nafarroakoa ere bai, hurrengo urteko urtarrilean Gipuzkoako herriarteko txapelketa jarriko da abian, Nafarroako finala azaroaren 29an da, ba, beraz, hemendik 15 egun barru sartuko gara bertsolaritzan eta emango diogu, astindutxo bat. Eta beste hau, azken aukera da, zuek ikusi, ni astero gonbidatzea. Hainbeste gai ez pilatzeko 15 egunean. Gaina orduan, kartzeletik irteteko denborarik ez diozu ematen jendeari eta, nik uste 15 egun tamainakoa dela. Bai, bai, eta niretzako laneako ere 15 egunean behin lana egin da, aber baina astero hasi behar dugun lanean, ez, ez. Jendeak pentsatuko du, jo, Iker Iriarte ederki bizi da, bi astez behin lan egin, bigarren kafera joan, zerbait egin sartu, eta hortik bizi omen da, eta gero jendeak pentsatu eta sinistu. Ba, bakizu, Iñigo, ni aspaldian esan zidan, gure aite zanak mote, ik zenbat lan egin beharra daukeken, lanik egin nahi gabe bizi izateko, ez da? Hoi gure aite zanak esan ziten arrazoi, ba, lanik egin gabe bizi nahi dugunok, gero zenbat lan txiki eta zenbat puzzle osatu behar izaten ditugun, ba, Bueno, baina bejon zuk ez dizuela. dakizun ezer ez, Nik, alegia. lan handiak dauzkat, soilik, txikiak ez, handia danak, hola, pixatzen duten horietakoak. Tira, baino jakin nahi genikek noa oan honekin guztiarekin. Bueno, zuek ikusi hemendik aurrera. Instituzioei buruz eta instituzionalizazioari buruz eta hitz egin nahi nuke, eta mami dexente badaukagu horren aitzakia eman dit lehengo ostiraleko ekitaldiak, Albaolan, San Juan Balea ontzia, San Juan naua ureratu zuten, eta horrek eman dit aitzakia nik nahi nuen gaiera etortzeko. Kazetariak zuek zeratenez, bueno, ez dakit duen laburpen txiki bat egitea zer dan San Juan, baleontzia, nola egin duten eta zein izan diran fetxak, ez dakit nahi baldin baduzu, edo zerorrek, bai, Testuinguru apur bat. zerorrek nahi baldin baduzu, Julen. Jakingo banu bezala, eh? Bueno, ze mendetara joan behar dugu, Iker? Nao San Juan Baleontziari buruz hitz egiteko, ze mendetara? Bai. Noraino egin behar dugu atzera? 16. mendean, gaur egun Red Bay deitzen diogun, kostaldean, Ternuan, gaur egungo Kanadan, ondoratu zen baleontzia bat da, San Juan. Hori da. Eta orain, ba, esan dugun urte mordo horiek guztiak pasa eta gero, iragan ostiralean uretaratu zuten, hemen Euskal Herrian egin den Erreplika, esan genezake. Hori da, kontua da 1978garren urtean, hau da ia 400 urte beranduago, ba, orduan pentsa National Geographicen portada edo izan zan, eta itsas arkeologiarentzat ba, sekulako aurkikuntza, burazpiko indusketetan ari zirela, Kanadako arkeologoek itsasontzi hau topatu zuten, eta egoera konkretu batean ondoratu zen tokian, ia osorik zegoen, 400 urte geroago. Ba, hango hotzak, hobeto kontserbatu duelako eta bar, eta egin zuten piezaz pieza kanpora atera itsasbarnetik pieza horien erreplikak egiteko edo ikusteko orain dela 500 urte itsasontziak nola egiten ziren. Hori izan zen 1978garren urteko ba, aurkikuntza historikoa, hori bai benetan historikoa izan zala. Eta gero, zentzu horri segika, 78an esan duzun, ba, aurkikuntza hori eta gero ikasi zuten edo atera zuten gauzak, ontzia nola egiten ziren, eta 2013garren urtean proiektua jarri zuten martxan. Hori da, proiektua jarri zuten martxan, Donostia San Sebastian 2016an Europako kultur hiriburutzat izendatu zuten, eta asmoa zen 2013an ontzia egiten hasi eta 2016erako bukatzea. Ba, ia lortu dute helburua, 10 urteko atzerapenarekin. Bai, baina bueno, tira. Baina, hala ere, trena baino lehenago Hori esan behar nizun. Trena baino lehenago bukatu dutela. Ni ere horretara eseri nindoan, lehenago iritsiko garela ternuara, Trenuara baino. Hori da, trenean, A H T-an Gasteiza baino. Bai, duda ditzazula izan. Eta nik uste hor balioan jarri behar dena dala, hor hasieratik proiektuan egon direnek oso argi eduki dute, ba, barkuaren erreplika bat sortzekotan errespetatu behar zituztela ahalik eta gehien edo ahalik eta gertuen orain dela 500 urteko lan egiteko moduak, materialak, jantziak, ba, Jon Maia, duela 500 urte, egongo zen ez, Jon Maia bera ere. Ba, orduko hura errespetatu behar zutela, ez da? Pentsa horrek ze lehenbizi hori aztertu egin behar izan dute, materialak nun lortu, nola ekarri, sekulako, lana egin dute. 2026, oraindik ez dute bukatu. Hori da, orain uretaratu egin da. Orain uretaratu egin da. 2026ko martxoan bisitak gidatuak egiten hasiko dira. Jada ez Albaola museoarenak, baizik eta itsasontziarenak berarenak, eta gero asmoa da, ba, 2027an, udaran, ba, pare bat hilabetez, Atlantikoa gurutzatu eta Red Bayra iristea, barkua ondoratu zen tokira iristea, erreplika zehatza izan behar badu, pentsatzen dut ondoratu egin beharko dutela Hori da, hori da. barkua ara Gauza ondo bukatze aldera, berriz ere han bertan ondoratu. Eta orain esandako hori, mastak eta jarri behar dizkiote, atera dute ontziolatik, nolabait esateko, uretara bota dute, Hori da. eta horren bueltan ere, parafernalia, ostiralean. Bai. Uste dut orain arte esan dugunarekin ekarpen handierik ez, ekarpenik ez dela egin, bagenekizkien. Nik hemen gauza bat aitortu behar dizuet. Iruditzen zait, gai honekin, Nao San Juanaren, ureratze eta, bueno, ba, proiektu handi honen amaierarekin, ni egon nintekela ikaragarri in, esango dugu, ez? Hunkituta, proiektuan oso sartuta bezala, badaudelako osagai interesgarri batzuk, eta era berean, egon naizenez beste proiektu batzutan azken asteetan hain sartuta, pixkat oharkabean gertatu zait, gero, ikusi nuen eta, aje giroan eta, ibili naiz irakurtzen eta begira, eta bai, badakit ze gertatu den, baina ez naiz hurbildu, ba, nauelako hortan harrapatu, eta akaso, ba, jende asko egongo da entzuten, eta pentsatuz, jo, baina oso gauza ederra izan da. Bueno, pixkat hau kontestuan jarri nahi nuen, ba, nik horrela bizi izan dudala, ez? Pixkat urruti geratu zait, gogoan dut, Pelli Lekuona lankideak lehengoan galdetu zigula ea joatekoa ginen da, nik, ba, egia esan aisialdirako denborarik ez daukat ja bizitzan, eta horrelaxe esan nion, baina bai, pixkat. Urruti geratu zait hain gertu eta hainbeste jendek hainbeste gozatu duen zerbait. Ze hori aitortu behar dugu, jendearentzat oso oso hunkigarri, eder eta historiko edo izan dela. Bai, Baina badago hor beste geruza bat. Historiko hain arin erabiltzen dugun garaiotan, iruditzen zait Akaso hau bai dela historikoa? Benetan Hori da. izan zela egun Pentsa, historikoa. aritu gara Hori onartzen dut edo onartzen diet Albaolako lagunei. Bai, aritu gara lehengo minutuetan, Goiuri pixkat FOMOari aurre egiteko horretan, eta bazen hemen esaldi bat asko gustatu zaidana, ea topatzen dudan, bueno, ez dakit, nahi zen, hau ere historikoa izango delako, ez? Ah, bai. Hau ere historikoa izango da, ez? Bulego itzuliko da historikoa izango da, eta mito aro historikoa izango da. Eta Fermin, eta Ferminen itzulera historikoa da. Bida, akaso hemen ere niretzako ñabardurak, Ferminen itzulerak badu historikotik zerbait, niretzako beste guztiek ez dutena. Ez dakit, edo Izarok Belodromoan, 12 kolaboratzaileekin egindako disko hartatik egindako kontzertua da. Uste dut horiek historiko, hori da, historikoak ezin dutula izan, Ferminenak, baietz. Hor, akaso, ñabardura bat, ez? Baina bai, denak ezin du historiko izan. Nik ikusten dut gure ilobak eta Tolosan, jode, lehengon egin genuen parranda bat historikoa. Ta, jode, ba, parranda bat historikoa izan behar baldin badu, ez dut jakin nahi zer egin zenuten. Bai, bai, ez dakit, Historikoa. ez dakit, Izan behar baldin Moises agertuan, hori ibaia bitan zatitu zian, eta hiru hile bat erditik joan nituen parrandan. Eta hik hori ikusteko ze sartu ote gen. Así que, baino arinkeriegi hitz erabiltzen dugula, ez? Eta benetan izan zen historikoa. Hala ere, ekitaldiak bi zati izan zituen, nik telebistaz ikusi nun. Lehenengo zatia nolabait instituzionala izan zan, ETB batek zuzenean erretransmititu zuen, eta ez zitzaidan gustatu. Barruan egin zuten hori, Barruan egin zuten lehen ekitaldi instituzional hori, arrazoi ezberdinak medio. Lehenengoa, hizkuntzaren erabileraren hautua oso okerra izan zela iruditu zitzaidan. Ados, ez dut honen berri, beraz, Behin eta berriz aipatu zan ekitaldian bertan, orain dela 500 urte euskarak eduki zuen garrantzia, oraindik euskal leku izenak geratzen direla Ternuan, Islandia inguruan eta erdibideko hizkuntza moduko bat asmatu behar izan zutela, elkar ulertzeko, Mikmak bat ere gonbidatu zuten, hau da hizkuntza gutxitu bateko, herritarra. Eta iruditzen zait, lehen ostirala zela eguna, mundu mailan ikusiko zen ekitaldia izan da, esan dugun bezala, historikoa izan da, hain garrantzitsua izan da, euskera hutsean egiteko dena. Inolako konplexurik gabe. Ba ez. Bi aurkezle eta aurkezpenak euskeraz eta gazteleraz, frantsesez ez, noski, hor gure agintarien hizkuntza eta nazio ikuspegia, orain dela pare bat aste aipatu genuen bezala, zenbat hizkuntza dauzkagu? Bat, bi, hiru, edo oroitzen oantxe jarri duzun Benito bazun beste kanta bat, zenbat gara, 4, 1, 3, 5, 7, ba horixe ez. Eta pena handia hartu nuen, hortaz jabetu nintzenean, ez pena bakarrik, haserretu ere egin nintzen, eta haserrealdiak irauten dit, oraindik. Gero, ulertzen dut, UNESCOko arduradunak hitz egin behar bazuen, gazteleraz hitz egin beharko zuela, ados? Ze ingelesez ez. Hitz egin zuen, ez zituzten azpitituluak euskaratu. Ulertzen dut Kanadako ordezkariak hitz egin behar bazuen, ingelesez hitz egin behar zuela eta hitz egin zuen. Ez naiz oroitzen ea azpititulatu ote zituzten, eta onartzen dut eta ulertzen dut horrek horrela izan behar duela. UNESCOkoak bere hizkuntzan egingo duela eta Kanadakoak bere hizkuntzan. Baina hor arte, aurkezpenak bi hizkuntzatan egitea ez dut ulertzen, lehengoa bezalako ekitaldi batean. Eider Mendozak bere diskurtsoa euskara hutsean egin zuen. Gero etorri zan Pradales lehendakaria, eta lehendakariak diskurtso bera euskaraz eta gazteleraz egin zuen. Kasualidadez, kasualidadea ote da Eider Mendozak euskera hutsean egitea bere diskurtsoa eta Pradalesek diskurtso bera euskeraz eta gazteleraz egitea. Eta hemen ikusten ditut berriz ere, gure erabaki politiko okerrak, gure konplexuak, eta hemen behin baino gehiagotan aipatu dizuedan Jose Manuel Odriozona, Jose Manuel Odriozolak behin eta berriz aipatzen duen asimilazioa, ez da? Beraz iruditu zitzaidan lehen ostiralekoa berriro ere galdutako aukera bat, beste bat gehiago. Eta gero, noski, amaitzeko eta politikariek diskurtsoetan, elkarri ipurdia miazkatu, elkarri hitz goxoak, Eta we love each other. Exactamente, eta dena marabila bat. Argazki kurioso bat geratu zitzaidan buruan, ekitaldiaren hasiera-hasieran, Aitor Mendiluze, Maialen Lujanbio eta Amets Arzallusek bertso bana edo kantatu zuten, eta gero telebistan ikusi zen irudi bitxi bat edo, hiru bertsolariak bazter batean lurraren kontran eseri eta izkina xixtrin batean, ez gehiegi molestatu nahian bezala, edo ez dezatela gehiegi molestatu, eta agintariak, gehienak txit maskulinoak, trajea jantzita erdi-erdian, eta ez dut uste gure herri honen erradiografia txarra denik irudi hori. Eta halaxe doakigu. Libretan zabal dugu aurrea, baina ezin dugu. Baina den dena txarra ez da izango eta uste dut Iker Iriarteri bigarren zatia asegarriagoa edo gozoago egin zitzaiola. Bigarrengo zatia marabila bat iruditu zitzaidan. Gainera lagunak oso gertuko jendea dugu, Albaolako jendea, gehiago esango dizut, izan da nengoen lehengo astean Albaolan bertan eta garantizatuta zego hor egin dira holako ureratzeetan pare bat txapuza bat Estokolmon egin zena, eta bestea Expo 92an uste dut Sevillan Victoria naoaren erreplika ureratu behar zutenean, hor itsas gora eta itsas bera, eta orduak hartu behar dira kontuan, baina kontuan hartu ziren politikarien jateko orduak, Expo Sevillan eta barkoa ondoratu egin zan, lehengoa, behin ekitaldi instituzionala amaitu ondorengo guztia, iruditu zitzaidan hunkigarria, ederra, ja neroni ere malkoak atera zitzaizkidan, jende askorekin oroitu naiz, jende askok egin du amets proiektu horrekin, jende askok egin du lan auzolanean, beraz, ja, ia amets urrun hura, orain amets ere oso errex erabiltze baldin badugu, ametsa da Realak aste bukaeran irabaztea, hori ez da amets bat, hori da helburu bat, edo nahi duzuna, baina hau bai bazela amets bat, ja ia egi bihurtu dutena, beraz, zorionak eta bejon daiela eta bene-benetan pozten naiz ni behintzat. Han bazegoen, Xabier Agoteren irudi hura, han, ontzian goiko parte hartan jarrita, eta aurpegian, zuk esan duzuna, Iker, sentimentu asko edo gauza asko burutik pasatzen ari zaizkionaren itxura ematen zuen, baina une oro ere han zegoen, dena ondo ote zioan, begiratzen, eta ez du pentsatu nahi buru horretatik zer ari zen pasatzen une horretan. Bueno, hori utzita, aste bukaeran, ibili ditut, instituzioen gai horri segika bi hiru gauza buruan. Etorri zait gure, ez dakit nola, gure esku dagoren, fenomenoa etorri zitzaidan burura. Badakizue gure esku 2013an sortu zen herri mugimendua, herritarra, erabat autonomoa eta autofiantzatua izan dena, eta argi dago, gure esku fenomenoak, dekadentzian dagoenik ez du dute esango, baino ez dituela lortu hasierako asmo haiek edo, instituzio horien laguntzarik gabe nolabait esateko, ez? Honekin esan nahi dut, agian Instituzioek egon behar dutela, lagundu behar dutela, baina modua da, nola laguntzen duten, gauzak ondo egin behar dirala. Zergatik adibidez bestela korrikak da horren besteko arrakasta dauka gaur egun Euskal Herrian. Herriak sortu zuelako eta susmoa daukat, delako ekitaldi bat oraindik ez dena instituzionalizatu, ez gehiegi behintzat. Eta herritarrek bere sentitzen dutela korrika, eta gure esku dago ez ote duten jadanik hain bere sentitzen. Horrelako gogoetak ibili ditut. Tira, hementxe hainbat gogoeta instituzionalizazioaren inguruan, gure esku dago eta korrika fenomenoa edo korrika egitasmoa nolabait aurrez aurre jarri ditu Iker Iriartek, ez dira, eskuartean dakartzazun bakarrak, eta uste dut euskaraldiaren inguruan ere hausnarketatxo bat ere badakartzula. Bai, aurten laugarren edizioa izan da Euskaraldiarena, leloa elkar mugituz egingo dugu. Eta aitortu behar dizuet, nik aurtengoan lehen aldiz, eta apropos, ez nuela izenik eman. Iruditzen zait ez dugula asmatu Euskaraldiarekin. Herritik sortu zen ekimena, eta hau bai iruditzen zait gehiegi instituzionalizatu dela. Eta argazkietan azaltzen zen, argazkietan azaltzen den jendea, politikariak, sailburuak, agintariak eta abarrak txapa jarrita, gero eurak berak dira, lehengo ostiralekoa bezalako ekitaldi baterako erabaki politiko horiek hartzen dituztenak, legeak sortzen dituztenak, euskeraren aurka ez dakit, baina alde ez behintzat, erabaki txarrak hartzen dituztenak, zailtasunak jartzen dizkigutenak, argazki horietan azaltzen dan jende bera da. Honek ere pena eman dit, zuek badakizue euskaraldiaren inguruan zenbat jendek, zenbat herritan, zenbat batzordetan, zenbat bileratan egin duen lan eta sentsazioa geratzen zaizu, jo, hortarako, gero argazkian txapa jarrita azaltzen den agintari horrek hartutako erabakiei esker edo erabakien erruz, gure buruari harrika egiten jarraitzen dugu. Aurten adibidez ez nuen parte hartu Euskaraldian. Azparnetik hasi eta Tuterara gure ahotsa. 2 minutu eguerdiko hamabietarako eta azken bi hausnarketa bizi-bizian Iker Iriartek egin behar dizkigu honek. Ea denbora ematen didan. Kontziente naiz, noski, aldundi, instituzio, dena delakoetan jende asko ari dala lanean, eta jende horren gehiengoa borondaterik onenarekin arituko dala, langile finak izango direla, eta abar. Baina dirua, proiektu ezberdinetarako erabiltzen den diru hori gure dirua da. Nire eta zure zergekin ordaintzen den dirua da. Eta diru hori nerea da lehendakariarena bezain beste. Alegia, batzutan, sentsazioa edukitzen dute edo mesede egiten ote diguten. Hau da, Santurtziko zubia pintatzeko dirua Pradalesek bere patrikatik jarri duenaren saltzen digute askotan, eta ostia, kontuz, horrekin. Gero beste bat, urte askotan, eta oraindik ere bai, berdin zait izan bertsolari baten bustoaren inaugurazioa edo tren geltoki berri baten inaugurazioa, jarri izan da, jarri da, argazki bat bialdu dizuet, kuriosoa, noiz egin dan, ze urtetan, eta zein zen herri horretako alkatea edo lehendakaria. Eta joño, bertsolaria edo bustoa zer da orduan, alkatearena o lehendakariarena, eta tren geltokia ere bai, herriarena izango da ba, ez? Ba, guk iaz, Zaldibian, jarri nahi genion kuadro txiki bat, Zaldibiko bertsolari ez hain ezagun bati, iaz, bete zirelako 50 urte hil zirela, bilera bat egin, jarri genion argazkia, izena datak, eta gero esaldian jarri genuen Zaldibiako herriak heriotzaren 50. Urteurrenean. Ez alkate, ez lehendakari, eta ez ezer. Iker Iriarte, EITB maratoiari eman beharreko astindutxoa emateko datorrena baliatuko dugu, eguerdiko 12ak pasata ditugu dagoeneko. Eskerrik asko! Hurren arte! Julen Goikoetxea Orbegozo datorren astera arte. Aio, aio. Goiuri Zizarandia bihar arte. Arte. Entzuleok eta zuek nahi baduzue, gu ere hementxe izango gara bihar. Goizeko 10:05 informazioaren txanda orain hemen bigarren barkatu, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.